Ez ezagutzen duzu Euskalduna ostatia maulen eta baduk kambio betian. Bai, kambio tipi bat. Xalahoi ezaguna, janitxeltako dena heben egiten gina dehen. Eta ideia zian, beste xalabaten zabaltzia, jatetxe, egiazko jatetxe baten egiteko, hagin bat kozi erraiten den bezala, bezalako xalabat. Horin xalahuntan egin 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 bat, jatetxe, bera ibai ostatu. Bona, segituko jage, xalaberri da. Hor pasaje bat egin dugu. Eta guna salabirria. Hortan badiak berroita hamar bat leku. Voilà, heben esate txia baizik. Voilà, egberri juntan zabaltzen lehentze. Eta bi ambianzen egiteko sortutzean egin. Voilà. Beaz, gaur zabaltzen eta behalkarrizketa bihar.